Kaixo, Miguel Altunako ikaslea gara, Juan Cruz, Iratu eta Beñat. Eta jarraixan, ikusiko zuen bideoan, bigarren erronka honetan indogun azalduko zuegu. Bigarren erronka honetan, alboka itxietoko isako eta bideo honetan azalduko albokaren prozedura. Bale, a ber, hasiera baten burutua hartuko eta kontornea hongo gure neurria lagarte. Lehenko operazioa bukatu eta ero, azikoa bigarren operazioekin. Zango zela bi kanal ikia. Presa esferika radio bostekoaz, eta ingo ikena izango zen, ba, bi kanal hemen, eta hemen ikusten dut moguan. Vale, hemen kanalak inda bero, hola hartuko piezia eta hola lotuko mordazan, eta ingo hemen ikusten duzuen ustarrexa, eta hau indakuan, emango jaueltia pieziai, eta kenduko jau txapela, eta ingo jau, ba, hemen falta dien radixo honek. Taula, ba, bukatuta eratuko zen. Bueno, ba, hau da, bigan erronako pieza bat, altzairuzkoa inugu, eta, ba, bueno, pieza honen funtzionamendua izango zen albokaren dako zati eta atia, eta hori, zata hori atateko, beste elementu komertzio baten bidez ikin dau, izango zela lenguetia. Lehenguete zitiozku, vibrazioa data eta horren ondorio zahatetatuzku. Bueno, barazua haukiuna pisa honekin, izan da altzariuzkuak, vibrazio honi ez ezku lakaten eta ez ezkun zahatia ondoiten. Orduan, hori zuluzen egiteko egurezko fitat egin behar izan. Alboka batek beste pieza danetaz aparte, beste bi pieza garrantzitsu dauka, diela bi tutuak. Tutu bat bestian handik desberdina da, batek zulo gaixo dauzka. Eta hau da albokari batek eman zozkun planua tutuak itxeko. Eta inguntza tutuei ba, dago kixen zuluak. Eta zuloak oizak nota bat jotzen dago. Ni Mikel Atxega naiz, Miguel Altunako irakaslea, fabrikazio mekanikoko alorrekoa. Eta bueno, nire kasun, ba, baita ere, bueno, plantamentua egin genuenean, ba, zuekin landuko zen erronka berri honetarako, ba elkarlanen, ba, beste irakasleekin, ba, niri plantatu ziaten, ea laguntzea neukan adarren digitalizazioakin eta adarren artxibo digitalak prestatuz. Eta kasu honetan, zuen erronkei begira, nola helburua zen, ba, toke automatiko industrial horrekin alboka bat egitea, ba, adarren asuntoa pensatu genuen, ba, aprobetsatzea fabrikazio gehigarria eta enfokatu genuen digitalizatu eta prestatzen artxiboak. Eta pixka bat hola laburki azalduz, hor lanketa hortan alderantzizko ingenieritza bidez lortu dena da, ba, artxibo digital bat, ba, editablea dana eta orduan, erronka hori begira, zertan interesgarria. Ba, gero, adarra geometria plastikoz bidez inprimitzeko garaia, ba, adaptatzea dena zuek mekanizatu behar zen duten egiturara. Orduan hemen, justo, egin dena da, ba, zuek mekanizatuko zen duten geometria jakinda, ba, bai aluminiozko egitura nagusia eta aluminiozko tutuen forma jakinda, ba, lortu da alakarta, ba, ala. Bueno, fabrikazioari dagokionez, makina bera erabili dugu kasu honetan, forlas makina bat da, eta honek egiten duena da, erretxina, ba, izango litzakena, ba, oketa bidez, egiten duena da, solidifikatu geruza jakin batzuk. Eta hor duen kasu honetan, plataforma bera jaisten da,
eta geruzaz geruza hasten da solidifikatu beharreko geruza zehatz horiek ba, fabrikatzen eta euskarriak eta piezak ikusten da nola bukaeran gehatzen dira nola suspensio modu hortan eta emaitza ba, oso txukuna geratzen da.